Grabatzen ari garen unean gaueko 8:00 43 minutu igaro diren honetan, Espainiak eta Alemaniak Eurokopako final laurdenetako lehen norgehiagokan egin dutenaren berri emango dugu eta norgehiagokaren analisia egin noski. Garaipena Espainiarrentzat izan da 2-1 emaitzarekin eta honen beste Iberiarrak final erdietan izango dira. Gogoratuko dugu, Espainiak batetik Georgia eliminatu zuela edo kanporatu zuela aurreko kanporaketan, final 8-renetan, 4-1 egurtuta, Alemaniak berriz, Eslovenia eliminatu zuen, eta honen bestez gaurkoan elkarren aurka aritu dira final laurdenetako norgehiagoka honetan. Partida irekia zen, etzen favorito garbirik, momentuz gainera jokatzen ari ziren bi talde onenetakoen arteko norgehiagoka izan dela esan daiteke, bai Espainia eta bai Alemaniarena, eta bi entrenatzailea gainera ezusteko handirik gabe irten dira. Espainiaren kasuan Luis de la Fuente Kamaikako honen aldeko autua egin du. Unai Simon izan da ATP-an, Dani Carvajal eskuinegaletik, Marc Cucurella ezkerregaletik, Lenormand eta Laporte atzealdearen erdialdean, zelai erdian Euskarri moduan Rodri, zelai erdian apur bat aurreratuago Pedri eta Fabian, eta goian eskuinaldetik Lamine Yamal, ezkerraldetik Nico Williams eta goian Álvaro Morata izan dira. Alemaniaren aldetik berriz, Julian Nagelsmann entrenatzaileak ere esperimentu gutxi egin ditu aurreko norgehiagokekin alderatuta gaurko norgehiagoka honetarako. Manuel Neuer izan da ATP-an, Rom ezkerregaletik, Kimmich eskuinegaletik, eta Rudiger atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Toni Kroosek eta Emre Canek, erdipuntan izan da Ilkay Gundogan eta goian Jamal Musiala ezkerraldetik, Leroy Sané eskuinaldetik eta Kai Havertz goian erdian, aurrealdearen erdikaldean. Beno, lehen zatia nahiko aspergarria izan da. Hala esan behar da, bi taldeak errespetu handia erakutziaz elkarri bazekiten, non egin zezaketen mina batek eta besteak, eta egin batean esan daiteke apur bat jaso zezaketen min hori edo saiesten saiatu direla, eta, lehen zatian orokorrean ez dugu aukera garbirik ikusi, egia da hor Havertzen erremate bat buruz, baina orokorrean proposamen asko, bi taldea gainera baloiarekin egoteko prest ikusi ditugu, intentsitate handiko presioa eginaz, baina egia da gaurkoan behar bada beste norgehiagoketan erabakigarriak izan diren jokalariek gaurkoan ez dutela edo ez dituztela beste norgehiagoka horietan bezain besteko diferentziak markatu. Batetik Nico Williams eta Lamine Yamal ziren gaurko norgehiagoka honetarako oso garrantzitsu izatera deituta zeuden bi jokalari, biak ala biak oso gazteak, baina ja da Espainiako selekzioan eta futbol munduan baita ere leku handi bat okupatzen ari direnak, kalitate handiko bi jokalari, horrez gain abiadura ikeragarria dutenak, eta gaurkoan lehen zatian ez ditugu eskatzen zitzaien bezain beste ikusi. Gainera, Espainiarrei lehen momentutik gauzak aldrebestu egin zaizkie izan ere, 8. minutuan Pedri, Espainiako beste jokalari oso garrantzitsu bat, minartuta joan da aulkira eta bere ordez Dani Olmo irten da. Pedrik ordura arte Espainiak egina zuen, mehatxurik garbiena egina zuen, jada Neuerren atea arrakasta handirik gabe eta inongo arazori gabe atezain alemaniarrarentzat, baina frogatua zuen. Eta gero 8. minutuan min hartu du eta esan bezala bere ordez Dani Olmo zelairatu da. Dani Olmoren irteraz zer esan, Espainiari beste bizitasun bat eman dio. Badakigu, Dani Olmoren postu finkoa edo ez dela, erdi puntako hori normalean behintzat egalean aritzen da, gerora bertan aritu da, eta azalduko dugu gainera, bertan egin duen guzti hori,
Eta, bueno, hor De La Fuentek eskema ez du asko aldatu, badakigu Luis De La Fuente ez dela eskema oso aldatu zalea, eta hortikan aurrera norgehiagokak berdin-berdin jarraitu dauda. Lehen zatian esan dugun bezala ez da gauza handirik gertatu, Alemaniarrak ere horixe, tarteka Jamal Musialaren agerpenen bat edo Kai Havertzen kontrolen bat, Toni Krossen inguruan zer esan, Toni Kroos gaurkoan ere hortxe, eta gaurkoan ikuste gainera Julian Nagelsmannek hori inoiz baino gehiago hartu duela kontuan eta inoiz baino gehiago erreparatu diola alor honi. Hau da, Toni Kroos bi erdiko atzelarien tartean ipintzea kontutan hartuta bai Kimmichek eta bai Raumek daukaten erasokortasun maila. Hau da, oso jokalari erasokorrak dira eta Espainiak kontraerasoetan duen arrakasta edo arriskua, hobeki esan da, ikusita, hor Julian Nagelsmannek nabarmen ikusi du gaurkoan Toni Kroos hor kokatu behartzuela eta alaxe egin du. Eta lehen zatia honelaxe amaitu da, Usnako emaitzarekin, bi taldeak esan bezala nahi baina ezin batean, errespetu handia erakutsiaz elkarri, naiz eta ez duten beste norgehiagoketan bezain besteko maila altua eman erakutsi dute, zergaitik iritsi diren onera, eta jada bigarren zatia beste gauza bat izan da. Alemania behar bada nahiko lo irten da, Espainia hobeto atera da, eta horren isla izan da Lamine Yamalek Dani Olmori eman dion pasea, eta honek area ertzetik zeinien maixuki gainditu duen Manuel Neuer atezainaren sarea, ez? Esan beharra dago une horretan Nico Williams eta Lamine Yamal nahiko anarkiko ari zirela. Lehen zatian ere horrelaxe aritu dira, nahiko anarkiko, eta bigarren zatian ere horrelaxe hasi dira, eta horrekein batean Alemaniako atzealdea ere nahastu egin duela, esan daiteke. Dani Olmoren gol hau Espainiarentzat oso garrantzitsua, baina esan beharra dago, esan dugu, Alemania lo sartu da, baina lehenengo martxarekin sartu den bezala Espainiaren golaren ostean bosgarren martxara berehala igo da. Segituan hasi da beste intentsitate batekin jokatzen, askoz ere gehiago presionatzen, baloiak ere askoz ere gehiago borrokatzen, eta pixkanaka ikusten ari ginen norgehiagoka orekatzen ari zela. Horren ondorioz, 46. minutuan gainera, 3 aldaketa izan dira, Espainiaren aldetik 1 eta Alemaniaren aldetik 2, esan baitugu lehen zatian ez dela gauza handirik gertatu, baina taktikoki eragin zezaketen gauza batzuk bai gertatu dira, da txartelak egon dira, eta horren isla izan da, Robin Lenormand kendu duela, lehen zatian Realeko jokalariak txartel horia ikusi du, eta horren ondorioz bigarren zatian Nacho sartu du, eta Robin Lenormandek ez du norgehiagoka txarra egin, egia da Alemaniak ere ez duela asko mehatxatu, baina egin behar zuena eta nik uste ongi egin duela, baina horixe, falta horretan txartela ikusi du eta Espainiako selekzioa ez zegoen txorakerietarako une horretan, eta Luis de la Fuentek bigarren zatia Nachok jokatzea erabaki du. Eta Nachok nahiko gora bera izan ditu, ez? Kostatu zaio apur bat norgehiagokan sartzea, gerora pixkanaka asentatu da, baina ez du fidagarritasun handirik eman, eta badirudi hurrengo norgehiagokan titular moduan jokatuko duela orain gutxi arte Real Madrilen aritu den jokalariak. Bestalde, Alemaniak aldaketa bikoitza egin du kasu honetan, Andrich Emre Canen orde sartu da, Emre Canen lehen zatia nahiko diskretua izan da, ez da asko agertu, gainera bere aldetik ere ez dira baloi asko jokatu eta horrek noski erasan egin dio, Toni Kroosek askoz ere egalertarago erabili du baloia eta erditik iaia Alemaniak ez du jokatu ere egin, eta bere ordez Andrich sartu da, Andrich egurrean sartu da, lehen da biziko minututik jada, intentsitate handiarekin, eta horixe Alemaniak eta Nagelsmannek hori eskatzen zion, batez ere norgehiagokaren fase horretan. Eta Leroy Sané, kendu du,
Lero izane, partida oso diskretua egin du. Bera izateko, mundialean ere, ni mundialean, Eurokopan ere ez dugu oso fin ikusi jokalari alemaniarra, egun Bayern Munichen ari dena. Zergatik, berak normalean gola badu, kalitatea badu, eta Eurokopa honetan kalitatea ikusi diogu, baina ez dugu ikusi aukera asko sortuaz edo bere taldeari aukera asko sortuarazten, ez? Horregatik, Eurokopa nahiko diskretua egin duela esan daiteke Leroy Sanek. Eta bere ordez Florian Wirtz atera da, honek erabat irauldi egin du Alemaniaren jokoa eskuinalde horretatik nikeragarria egin dio Eurokopa oso ona jokatzen ari den Marc Cucurellari, Xabi Alonsorentzat aurtengo honetan Leverkusenen oso garrantzitsua izan den jokalaria, zalantzari gabe, eta Florian Wirtzen sarrerak beste txispa bat eman dio Alemaniari, eta naiz eta 51. minutuan Espainia gola sartu, gerora Florian Wirtzen figura oso garrantzitsua izan da eskuinalde horretatik aukera asko sortuarazi dizkiolako. Esan dugu 51. minutuan sartu egin duela Dani Olmok gola, eta Alemaniak, hor Julian Nagelsmannek da bi aldaketa eginak zituen eta itxaron egin nahi izan du, esan dugu gainera Espainiaren golaren ostean Alemaniak beste martxa bat nabarmen sartu duela, eta hori nabaritu da noski, norgehiagokak aurrera egin ahala, eta 57. minutuan ere aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Raum kendu du, Mittelstadten ordez. Hemen nik uste ikusten zuela apur bat Raum ere pixkanaka sufritzen ari zela, ez? Ezin baitu guaztu Raum gaurkoan Lamine Yamalen aurrean zegoela, eta Lamine Yamalen defendatzaile edo Lamine Yamal defenditu behar izatea, ez da gauza erraza. Naiz eta 16 urte eduki, mutiko honek ahala dauka edozer gauzetarako, ahala dauka izkin egiteko, ahala dauka barneraka sartzeko, ahala dauka edozein lekutatik jaurtiketa bat ateratzeko, beta edukitzeko. Edozer gauza egin dezake, eta hori ikusita Mittelstadt fresko sartu du. Eta Mittelstadtek erasokortasuna erakutsi du, asko eman dio erasoan Alemaniari, eta nik uste erasorako baino gehiago, Raum noski askoz ere jokalari erasokorragoa da Mittelstadt baino, baina Mittelstadtekin ikuste atzealdean freskotasun hori nahi zuela Julian Nagelsmannek, eta bestalde jada Espainiaren gola ikusita Ilkay Gundogan kendu du, Gundoganek ez du bat ere norgehiagoka ona egin, ez da ia agertu ere egin, Espainiako atzealdeak oso kontrolatuta eduki du norgehiagoka osoan zehar, ez du jokoa banatzerik izan, hori dela bere eginkizun nagusia, eta bere ordez Füllkrug atera da. Füllkrugen helburua bagenekien zertzen, jokalari honek gola azalean darama, eta horretaraxe atera da, eta horretantxe saiatu da Alemania, demora osoan erdiraketak eginaz eta eginaz. Espainiak ere aldaketa bat egin du, 73. minutuan Lamine Yamal kendu du Ferran Torres ateratzeko. Lamine Yamale gaurkoan ez du behar bada orain artean egindako norgehiagokarik onena egin, baina ezin zaio kritikarik egin, oraindik ere 16-17 urte dituen gaztea da, eta egin duen Eurokoparekin askoz ere gehiago ezin zaio exigitu. Gaurkoan gainera orokorrean esango nuke taldeak ez duela norgehiagoka distiratsua egin, eta Lamine Yamal horren parte izan da, eta nik uste Luis de la Fuente une horretan hipotetikoa zen final erdi batean pentsatuaz, Lamine Yamali atxeden eman diola, eta bere ordez Ferran Torres sartu da. Ferran Torresen sarrera, Ferran Torres badakigu, ez dela Lamine Yamal bezain azkarra, ez daukala Lamine Yamal ekainako kalitatea, gainera bere gala etzenetik sartu da, beste galean oraindik ere Nico Williams jokatzen ari zelako, baina, saiatu da, presionatu du, baina noski ez dauka Lamine Yamalek daukan arriskua sortzeko doai bera. Eta 80. minutuan aldaketa bikoitza egin du De La Fuentek. Ordurako jada Alemania ia jaun eta jabe zen, Espainiak oso eraso urriak egiten zituen, ia oso atzean sartua zen, eta
Nico Williams eta Álvaro Morata kendu ditu. Merino eta Oyarzabal sartzeko. Beno, egia da, hor pixka bat emaitza mantentzera joan dela, baina ez zait iruditzen zure jokalari honena, kasu honetan Nico Williams, eta gero ongi atera zaio, baina une horretan kendu behar duzunik. Ez zait iruditzen, hor Luis de la Fuente asmatu duenik, Mikel Merinoren ordez atera da, gero ora, esango dugu zer gertatu den Merinorekin, baina, eta Álvaro Morata ere kendu du, bueno, gaurkoan partida oso diskretua, ez zaizkio baloi asko iritsi areaz kanpoan beti bezala, areaz kanpo lan askoz ere gehiago egin du barruan eduki dituen aukera baino, eta bere ordez Oyarzabal atera da. Oyarzabal ere, erdian jokatzeko, baina noski ez dauka Moratak kainako gola. Eta Merino eta Oyarzabalen norgehiagoka askoz ere inteligenteagoa izan da, behar bada kalitate aldekoa baino. Merino kalitate gehiagoko jokalaria da, Oyarzabal askoz ere jokalari inteligenteagoa da, hor erdian ipini du, saiatu da mugimenduak egiten, baina Alemaniako atzealdea oso erne zegoen. Eta azkenik, jada erasora era bat joan da, Jonathan Ta kendu eta Müller atera du Taren partida. Ona izan da, eta Müller saiatu da, baina ez da nahikoa izan. Eta 89. minutuan, jada azken atzean, Joshua Kimmichek Florian Wirtzi baloia ipini dio, eta honek Unai Simon gainditu du, Espainia jada oso atzean sartua zen, eta luzapenera iritsi dira, luzapenean ere aldaketa batzuk egon dira, baina bideoan luzatzen ari gara, eta ez ditugu aipatuko, Kai Havertz kendu du eta Anton sartu, Espainiak Fabian kendu eta Joselu sartu 102. Eta epika 119. minutuan etorri da, kasu honetan, Dani Olmok Mikel Merinori burura ipini dio baloia, eta iruin semeak San Fermin bezperan gol ikusgarria sartu du. Egia da, oso bakarrik sartu duela, baina benetan gol epikoa izan da, eta Espainiako selekzioa finalerdietara eraman duena. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitxaten hon izan, agur.